anaiak ere ateratzea gehiago kostatuko zaigu. Naiz ateratzen azteko hemen, kuk jarduten jotakian. Oso gustora egoten gera, margaridagon artian. Margaridagon artian. Makina izango ditu gure ahotik entzunak. Itzaletatik asko zerreso entzuten dira bertsuak. Orain azura oinez goazta, haze kilometro sorta. Oso gustura jungo ginake gurdi gainera igota. Gure ahotik entzunak.